Hola. Bai. Bueno, oen gontan kale nagusia etorri gea. Zeba, 2003-tik 2006ra txondak etzian egon udalan debekuan ondorioz, eta basorri gaita okidek antolatu zuten kamioirroka. Lehenengo 2 urtetan, kamioirroka alde hontan jartzen zuten kalia itxita zeon udala kalia iztezun, baino 3. urte hortan ez zuten kalea itxi. Baina hauek igual jarri zuten kamioirroka. Bai barrakin eta gauza eta ekintza desberdinekin. Hoidana ondo azaltzeko, Iraitz Iparragirre kontatuko dugu dana, behan gana jungo bega. Bai, gerturatu igual danak, eta bueno, satan eberitz eitzengo gordun. Gordo mikrofonoik gordo za. Bai, bueno, nik ustete Erikek ondo esplikatu dula. Saltxa sortu zen, ua kendu zigutenia, eta ja ikusita genekan, kamioian kontzertuk itia zeudela, beste herri bateko festa batzutan, da, kriston ideia iruditu zitzaigun, da gu beti kopiatu eta honeak harri, eta hasi ginen lehenengo urtetan, gabetan itxiten zan, oain izisten da bezala kale hau, kamioia sartzen gendun, eta hemen farola beste bat ere bat zeon, farola iriki, elektrizistan bat zeon, da han entxufatu ite gendun, kable jarrita eta elektrizidade hortik hartuta. Edariak eta xirimirin eukitzen genitun osten, eta gero karroekin, eta hola, barra batzuk jartzen genitun. Nahi alde gitzei! Eta... Sartuek eta utzilok. Bueno, bukatuko eta gero hori ditzen. Eta, bueno, barra batzuk jartzen genitun, eta hoxe, eta, bueno, 2 urte zola, eta gero 3. kamioia jartze etorri, eta errepide irekita topatu gendun. Eta, bueno, pixka zegin, eta hasieran jarri gendun hemen, kamioia autobus paradan, eta esan gendun, bueno, udaltzaingoak etorri, jendeari esan genituen parea jartzeko, udaltzaingoak etorri zian, eta pixkatik kamika euki gendun, guk esanez, hor arriskutsua zala, eta itxin berzutela, eta beraiek alkatesan agindua zeukatela ez izteko. Eta, bueno, ikamika hortan azkenean adostasun bate iritsi ginen udaltzaingoekin, alkatesari ez zioten ezer esan, eta itxi egin zuten, eta azkenean ere, hemen kamioia gurutzatuta utzi gendun. Eta hoik izaten zian ordungoak, eta... A ber, Ipartxo? Mikroai. Hauna egite. Hau grabatzeko. Bueno, a ver, aurreneko urte izan zen, sorpresa. Inorrek etzun espero... Hauan, bai. Inorrek etzun espero... Bazeon alako sorri jaia sortu zian, egitaraua sortu zen, etzeon lekua oso garbi, eta, bueno, inorrek etzun espero, eta bapatian, gazte batzu, kamioia hortikan sartu zuen, eta errepente hemen beste 20 gaztea azaldu zian, eta kamioia deskargatu zuten, txonna improvisatu zen horko txokoan, txonna oso bat montatu zen hor, bere barrak, atea zian kamioi barrundikan, honek ite aldu. Vale. Eta hola, eta jende asko harrituta, ze herriko jendek etzun espero olako ezerre egotea, eta bapatian hemen kriston festa montau zen. Kriston festa, kriston jendetza, ze zabaldu zen gazten arten da asko zabaldu zen, kamioa sartu bela, ez da gize, eta hemen jendek espero etzun festare sortu intzan, kriston festa sortu zen. Eta kriston herrian babesakin. Zaurreko urtetan da azkenian egontzan pixkate festa zapuztuta, egontzan etxipen puntu bat, egontzan eta zein godeu, eta egile esan kristona izan zen. Aparte gitarra zabala egontzan, hemen kale hontan jokuak, kamioiaz aparte, gau jokuak egiten zian, egunez bai jokuak egiten zian, egitarra oso bat antolatu zen, etzan bakarrik kamioia, matuk kamioia dela, baina egitarra oso bat antolatu zen, egunez gauzak zeuden, eta, bueno, kamioia izan zen ginda bezala. Eta 2 urte zintzen, 3. urtean kamioia jarri zen kale iriki zuten, eta gero ja, Eliza aurren egon zen kamioia. Azkeneko urte hartan, momentu baten, azkeneko brigada kriminalean jozun.
Eliza horren jozun. Hemen joztuten da gero area mutu zan. Bidean kontzertu erdin mutu intzan, da... Bai, bueno, holako kontuk. Zu jopu, oso ondo antolatu. Ez, gainetik, guazen antolatu zuen motua den ez dakizen ekin dute, ez. Beak aipatzen dune egun horietako beak esan du nik uste oso ondo baita ere, ez zala kamioia bakarrika, maizik eta gero hau bakoitzak ere gogoratzen du modu batea, ze urte asko pasadia eta bakoitzak bere bizipena dauka eta bakoitzak bere modura goatzen du eta gauzak ere egila da nahastu iten diala, baina Unai ondo esan duen bezala, hemen kamioia behaz gain egitera oso bat montatzen zen, eta nik ere ondo goatzen detenetako bat da, hemen momentu baten antzerki bat ontzan, ez dakit bigarren, hirugarren urtean hori izan zen, urtero, beira, memoria zer dan, ez? Orduan, bueno, urtero, eta nik guatzen dut bat, pixkat sorgina izena ez da nola zun, sorgin baten historia kontatzen zen, bueno, pixkat garai hartako alkateak lotuta, eta pixkat baita ere umeekin batea, adinak eta kontutan hartuz, eta gero ere, nire bizipenetik goatzen dutena da baita ere, hori berare egiten genuen, behar genuelako baita ere, adin desberdinetako jendia, eta orokorrea jendia ere beti, inguruan euki, babes hori eta lekuan hartze hori, espazio hori nolabait okupatzeko gaitasun hori eukitzeko. Oia, pixkanik gehien gogoratzen dutena bezala. Hortaz aparte. Holako gauzak. Ota, animatu geha. Ez, parte hartzia izan zela, antzerkian azan parte hartzia heldua, gaztia, gumiak, denetik, eta horrek ekarri zuen urrengo paus emateko indarra, no? Ja, jendia parte hartze zula ez bakarrik gaztia, eta denetikan. Eta hori izan, bai, horrek ekarri zuen indarra. Txalo beroa, igual, hauentzako ez da?